Ni Laida naiz, Errumaniatik etorri den neskato etorri berri bat. Eta bidaia hauten egin nuen onaino iristeko. Euskeraz ondino guztiz ondo moldatzen aiztana, eta horrek pixkat komplejo batzuk edo sorrarazten dutez. Sekretu bat esan behar dizu. Sekretu? Ni eneko naz, papele honetan ber, eta herri euskaldun bateko gaztetxo bat, baina ez daukaz neupe sortzia abizenak euskaldunek, adibidez, lehenengo da, Eneko Rodriguez. Zure abitzen eta rotatzen zarela, historixi da pixkat atzerriki, Euskal Herri atozen gaztetxuek, zer bizi zen daben pixkat, edo zer bizitzen daben, eta euskeriagaz nolako loturi da, eta batez be bertsolaritziaz bai, da orokorrien euskal kulturiagaz, ezta? Azkenien Laida, kasu honetan Nerea, Errumaniatik Euskal Herri etorritxe dau, bertso eskolan apuntau da, eta beran dugu izan barne lotzak, ezta? Pixka bere abizena desberdinek die, euskeri momentuz ez dago oso ondo kontroletan, baina gero pixkanaka indartzen doie, eta bera bihurtzen dago gotzu, bertsolari on bat bihurtzeko bidien. Haur eta gaztetxuentzako zuzen dute edo, eurentzako egin de. Eta, berez atrezo aldetik edo oinarrizko xamarra eta oso moldagarri bai, bertzuan bera modun edo, ez? Igual, bai barrureko zein kanporako moldatu leike, eta bai ikuslien euskera mailan arabera, bai antzerkixe moldatzen da,